nola bilakatu nintzen idazle. Hori ez da bide, ez dakizuek jakarbi daukezuen zer izan nahi dezu, eh? Baina nik txikitan, enun, bueno, enun nahi, nekoan buruan idazle izaterik, nik nahi nun ikasi astronauta izan, izarrez izarri bili, eta basoan galduta, teleskopio hartuta, eta historia pilo bat neukan buruen, baina ez daukan asmorik idazteko eta are gutxiago inori erakusteko. Eta pixkanaka, pues, ikutxo bat, historiotxo bat, gero batez ere, ba, neskekin maite minten nazi mintenien, historiotxo gehiago, poesia gehiago, eta konturaterako ikusi nun asko gustatzen zitzaidala idaztea, historiak egitea. Hala ere, zopetatzen idazle izatei, baina jarraitu no? Idazten, idazten, pixka bat txiripaz, lagunen batek esan zian nun baitea bialtzeko, trarada, bat ematik gustatu, saritxo bat, ondik enintzen idazle, liburutxo bat atera, ondik ez, azkeneako bai hau nartu behar izan nun, idazlean intzela bat. Ez nun, irakaera hola izan da, guztiz ez uste.